Iruña hiri bizia da. Historiaz eta tradizioz betetako tokia, bisitariekin hartu emanetan aritzeko modu berezia duena. Eta urtero, mundu osoaren arretagune bihurtzen da ekitaldi paregabe bati esker, Sanferminak. Kaleetan milaka lagun biltzen dituen ospakizuna eremu txiki batean eta egun gutxi batzuetan. Eta horrek erronka nabarmenak dakartza. Segurtasuna, garbiketa, bisitariendako informazioa eta eragile askoren artean koordinatu beharra. Gaur egun, zer gertatzen den ulertu behar da, koordinazio hobea eduki behar da, eta datuetan oinarritutako erabakiak hartu behar dira, bai jaietan, bai jaien aurretik eta ondoren. Erronka horri erantzuteko asmoz, hiriak helmugen plataforma adimenduna garatu du, informazioa, zerbitzuak, enpresak eta pertsonak lotzen dituen ekosistema digitala. Eredu horrek hobeto planifikatzeko eta momentuan gertatzen den horrekin ikasteko hala herritarrentzat nola sektore turistikoarentzat aukera ematen digu. Sanfermin adimendunak modulua, teknologia lagungarria baita ekitaldia hobeto antolatzeko, bisitariaren esperientzia hobetzeko eta hiriarendako jakituria iturri baliagarriak sortzeko. Bi zerbitzu mota ditu. Lehen blokean ekitaldiaren eguneroko funtzionamenduan oinarrituak. Tresna digital horiei esker modu eraginkorragoan kudea ditzakegu hondakinen bilketa, segurtasuna eta jaietan eremu jakin batzuk gainezka egotea. Dena denbora errealean, Sanferminak seguruagoak izan daitezen, garbiagoak eta hobeki antolatuak hala jaiak bizi dituztenentzat nola horiek kudeatzen dituztenentzat. Bigarren blokean zerbitzu espezializatuak daude, ekitaldiak hirian duen eragina aztertzen dutenak. Hotelen betetze maila, turismoaren eragin ekonomikoa, bisitarien portaera eta biltzarren naiz azoken eragina. Sanferminak jada ez dira gertakari kultural hutsa. Helmuga turistikoaren etorkizuna hobeki planifikatzeko aukera ematen duen jakituria iturri bihurtzen dira. Horren emaitza dugu turismo eredu ordenatuagoa, jasangarriagoa eta lotuagoa. Eta hiriari kudeaketa gaitasun hobea ematen diona. Iruña aurrera doa datuetan oinarrituta ulertu, kudeatu eta garatzen den helmuga izateko bidean. Etorkizunarekin lotutako helmuga bat.